Foggia.info. Bide luzea daukagu oraindik aurretik, eta bide hori bururaino egitera goaz. Beraz, azitzagun Sanferminek beti egin dugun moduan. Uztartuz aldarrikapena eta festa. Uztartuz borroka eta festa. Eta az gaitezen edalontziak altzatzen, esan ozen barkatu esateko, euskal preso eta ieslari politikoak etxera. Eta horretarako, zeinekin hobe, urte luzeak eman dituenekin, bai Gartzelatan, bai Erbesteetan, eta aurten azkenean, etxean gure artean daudenekin. Ongi etorriak denak, bene-benetan, maitasuna oso. Ahotsa.info.